Batuk bere birfundazioaren prozesuarekin aurrera jarraitzen du. Eta gaur hemen Berriozarren, Nafarroan prozesu honen aurkezpena ekitaldia egin du. Gora herria doinuekin eta Muguruza komandantearen itxurarekin etorri gara. Ona, pixka bat, zirikatzera. ¡Viva el pueblo soberano! ¡Que lucha por la tirana! 2013an sortu zen alderdi bat, nolatan, ja 3 urte eta gero, hain laizter birfundazio bat behar izatea. Denborak ez dira urteen arabera neurtzen. Kontua zenbat gauza gertatzen diren, ez? Eta azkenen urtetan gauza asko gertatu dira. Bitxia da, baina Ezker Abertzaleari gertatu zaio arrakastaz egin duela bere estrategia aldaketa, baina arrakasta horrek ere Ezker Abertzalea bera aldatu duela, eta aldaketa horren arabera duela 3 urte berritzailea zena ja zaharkituta gelditu zaigu. Eta hori ez da txarra, alde batetik horrek esan nahi du aldaketa ongi egin genula, egin behartzela, eta onuragarri izan dela Euskal Herriaren dago aldaketa hori egitea, alde batetik, baina bestetik ere esaten du bizkarro ibili behar dugula guk, zen azken finean, eta hemengo ekitaldian esan da, ezta, Ezker Abertzalea da herriak sortutako zerbait, sortu ere bai, orduan guk herriari zor diogu gure lana horren arabera egin behar dugu, eta herriak gure jendarteak gaur egun ez guri bakarrik, baina bereziki eta gure gugandik gure buruarekin hasita eskaera handiak egiten dizkigu, ardura handia eman digu, eta bete behar dugu. Oso txuria, gaurko ekitaldia, bueno, koloritsua eta estetika berri guzti hau, zer erran nahi du, gardentasuna edo baita ere da gehi eta lesbianei keinutxo bat. Gehi eta lesbianei keinurik ez diogu egin behar, gurean gaude, esan dute guztiok bilduko dugun sortu izan dugu eta izango dugu, alde horretatik ez dugu keinu berezirik egin behar, ez dute... Orduan txuria, zuere gaur txuria, gardentasuna. Bai, gardentasuna esan dugu parte hartzea eta demokrazia, horiek izango direla gure ezaugarria. Gora herria. Gora. Kongresu hau, PSOE-rena baino lasaiagoa izango da edo hemen ere labanak aterako dira? Labanak ez dira atera behar, baina horrek ez du kendu behar, eman behar den eztabaida benetazkoa, sakona eta mamitsua. Eta nik uste dut, inolako zalantzari gabe, PSOE-koa baino askoz emankorragoa izango dela. Hemen badago Susana Díez, Pedro Sánchez, nahiz eta TX-ekin izan edo... Ez, hemen nik uste dut guztiok nahi duguna da izatea antolakunde horizontal bat, hori da bilatzen duguna, ahalik eta horizontalena, beti batzuek aurpegia eman behar dute, baina ez ezagolako protagonismorik eta ez duke egon behar. Kaixo, Miren. Kaixo. Bueno, gaur giro ona atzeman dugu hemen, baten bat, pixka bat, lo gelditu dela iruditu zaigu, igual atzoko festa eta gero ez, hemen 8. eserleku hori ospatzen ibili zelako, ez dakigu. Bai, ziurrenik bai, herri honetan hala izaten dira gauzak, ez? Igual ez dira mugitzen denbora askoan eta batean, egun batetik bestera, espero ez dituzun eskenatokiak irekitzen dira. Eta Ezker Abertzaleak dioena da, prest egon behar garela eskenatoki berri horiek ireki eta bereziki probestu eta ospatzeko ere dagokio momentuan. Zuk uste duzu nabaritzen ari dela Arnaldoren efektua, deituriko efektu hori, eta baita ere Ezker Abertzaleak azken garai hauetan garatu duen prozesua? Bueno, nik uste dut Arnaldo figura errekonozitu bat dela Euskal Herrian eta mundu mailan, eta Arnaldoren figura dagoen tokian beti ahozko berria dagoela. Baina hori esanik, sinesten dut Ezker Abertzale kolektibo batean, eta uste dut denon artean, azkeneko hilabeteetan, buelta ematen ari diogula gure egoera animiko eta subjektibo bati, eta berreskuratzen ari dugula betikoak izan diren gure balore rebelde, borrokalari, alai eta kementsuak. Eta horrekin, eta lerro politiko eraginkor batekin horretan ere urratsak ematen ari gara eta kongresuan horretaz arituko gara, ez dago Ezker Abertzalea eta herri honetarako proiektu soberanista eta ezkertiarra geldituko duen. Bueno, eta gaurko akelarre koloretsu hau eta gero zer? Eta gero zer, orain lehenengo minutuan garagardo bat hartuko dugu, hemen elkartu garen guztiak. Eta hori esanik, zer esango dugu, kongresuan hausnartzera, egitera eta bereziki ekitera. Uste dugulako herri osoa dugula irabazteko eta horretarako baldintzetan gaudela.
Gaurkoz hau amaitu da eta ohikoa den bezala ezker abertzaleko ekitaldietan Janarekin bukatu da Muguruza komandantea, ahotsa.inforentzat kazetaritza sindikatzailea.